Etortzen zian, igual, udaletxea, kamioneta batian, eta hor, joten zian lehun batzutan, hortik hartuta kamionetan joten ziala, eta jendia ja, atento joten zen, movimentu hori ikustian, urrenguok zertzian, tiro soinuak, ez? Eta ja, kalkulatu zakaten gutxi gora bera, Oiartzunen jendiak, zema denboa pasatzen zuten, gero konfesature egiten bentzituzten batzuk, zean, beko plaza, no? Eta gero hortik, kanposantoa jonta, han garbetxo. Bueno, ez de, kanposantun kanpo gaiekatik ere garbetxuko zituzten, baina gu ditugun testigantzak, eta gero zolua inta sartzen zituztena barruan zian mintzat. Atxak zituzun 12 urte, gerra hasi zenin. Eta, karo, nik horren jaioa lehen osan duten bezala, eta txikitatikan, beak beti esaten zian, bai hor leku ertan, horra fusilatu zituzten, eta, bueno, ni mutikozkorretan, umetan, nintzen konturatzen ez zartzen hori. Baina beak bizitu zuten, beak bere familian bizitu zuten, eta beak esaten zuen gabez, ekartzen zituztela eta tiruk sumatzen zituztela ez. Eta geho, beha mutikozkorra zenin, igual urrengo honien, handikan behunea, joten zen izkutuan, eta ikusten zuten lur bultzo bat muitu ez. Eta, bueno, minean karo, lehen osan duten ez. Beldurra, iziltasuna, eta beti izkutuan.